Bueno, Uxoa, eta egoera, zemuz dago emakumen txirrindularitza? Ondo, hau zure ogibidea da? Bai. Zorionez ja aldezu emakume ere bizi ontaitikan? Bai, oain zatiakat txirrindularia naizela, nire ogibidea hau dela. Egia da honitzala, justu konfinamendu garaian bukatu nun nire fisioterapeuta karrera. Vale. Eta hasi nintzen... Indezu lana fisio bezala? Bai, justu atea ginean etxetikan hasi nintzen lanian zarautzen fisio bezala. Eta 2 urte terdizio naiz lana, fisioterapeuta lana, eta txirrindularitza ustartzen. Bai. Zaila bilakin ere jarraitzia, zeatik zenbat ordu entrenatzen duzu bizikleta gainean da. Egunero entrenatzen, bai. Eta azkenian, lanak ite izuna da, entrenamendu ordu gutxio sartzeko, ezin dituzu, nahi beste ordu sartu alegia. Eta sartu behar duzu, nahi baino gehiago. Bai, eta ez da bakarrik sartu bituzun orduak, ez sartzean arazoa gehiago da, gero ezin dezula atxedena hartu, ez? Bazkenean goizean entrenatu, nik arratsalde ziten lana, entrenatu, jarraian joten ditzen ere taperrakin, bizikleta maleteruan lanea, iten lana, gauian berandu etxea iritsi, orduan... Ja, beti trabeska, ez da? Eguna luze itezitzaiten. Eguna luze eta garrantzitsuena enula disfrutatzen, ulertzen. Eta disfrutatzen bazu bukatzezu lagatzen eta gauza pikuta juten. Ba, sentsazioa esan enula ez lana, ez txirrindularitza ondo egiten. Eta esaten honek, ja euki berdu bukaera bat, eta azkenen bite bat edo besti hartu berkoetez, eta zorionez, neskan txirrindularitza asko da profesionalizatzen ez, aurreatzen, eta gure taldeare bai. Gau gertatuko basan dela 15 urte, venga, fisio. Ez, bai. Ez da neongo soldatikan, ez da neongo bizitzeko aukera ikan, eta gustatzen zaiguna inbiar da, baina patrika bete inbiar da. Hori da, nun baitetik jan berda ez. Bai, eta nola iten dizu hau kontratua, zenbatek azu urte beteako, nola izatea, futbolista bezala, txinputxinaka, Nire kasuan, aurten urtia bukatu eta beste urte bat dakat Laura Alkutxa taldean. Eta egia esan oso guztuan hau taldean, azken etxeko talde bada eta ni etxean sentitzen naiz, ez? Eta hori garrantzitsua da, ze gauza kondateatzeanean dan ondo jutea, baina gauza gaizkiatatzean zu etxean sentitzia zauden taldean da, ez dakit, ni guztua juten naiz lasterketeta, guztua juten naiz talde kontzentrazio eta ez dakit ni taldeakin guztua duten naiz konfiantzakat jendiakin, da hori oso garrantzitsua da azkenian dan ez da pedalai ematea, ez? Azkenian pertsona geha eta guztuen bihar dugu, pedalai ondo emateko, ez da? Bai. Eta esan dezula entrenamentua zenbat itezun da zenbat ordu, nola entrenatzen nola kudeatzen dezu? Hau, taldekoak esaten dizuen dundik noa ibili, entrenadore pertsonala dakazue, o danontzako berdina, o nola kudeatzen dezu hau? Bira, azkenian, talde bat geha, eta egia da, demoraldi azkanpo, behin donde urtarrian da talde kontzentrazioak ititugula, altea alde hortan, eta hor bai taldean entrenatze duela, baina orokorrian urte guztian ziar bakarrik entrenatzeu norbeak bere entrenatzailea daka, entrenatzaile pertsonala, nire kasuan nire mutia da, nire bikoteak entrenatzeit. Hori zemuz da, etxea junda etxea eramatezu eta beti elkarrekin da beti ez dira ondo. Ondo kudeatze, bai, guztua gaude eta guztuan ere bai dazkaten sentsazioekin azken aldian, orduan, dana behai eskerdare bai. Eta, hori bakoitza bere entrenatzailea daka, eta, batzutan elkartzea gertu bizi baldin bagea, elkarrekin entrenatzeko, edo norbeak bere herriko jendeakin entrenatzeu, edo bakarrik, ni bakarrik egia esan guztua entrenatzet. Konpainia beti ondo da, baina... Zenban berdiozu, pedalai eman, o gimnasioa desente jun behar dezu, o nola kudeatzen dezu? Bizikletan egunero atatze gaur okorrian, egunen bat tarteka atxedena, baina ez normalean egunero entrenatze du bizikletan, ordu gehiago gutxio, baina egunero. Eta gero gimnasioa, gehien bat igual demoraldiaz kanpo sartzea, baina egia da nire ustez, hau ja nire iritzia da, baina demoraldi guztian zihar mantendu berko genukela, hastian gimnasio saio bat edo bi gutxienez, ez? Eta gimnasioa jutezean zerre ematen duzu, indarra iten duzu, resistentzia azkenean bizikleta gainean, ez da? Bai, resistentzia dana bizikleta gainean ite deu, eta gimnasioa jute ganen da indarra lantzeko, ez? Pixkat, gimnasioan, segun ze kirolitezu, zure kirol hori, pixkat indartzeko bertituzun ariketak, ez? Gure kasuan, bizikletarako egokitutako... Eta igual gerrik, eta histori deola... Gluteuak ebai, garrantzitsua bai, bikiak ebai, pixkat guk berdeuna indartzeko. Eta estiramiento aldetikan eta olakuak? Esan dezuna hain importantzia dian erreposo eta errekuperazio momentu horiek.
Bai, garrantzitsua da, ere bai, estiratzenik da asko ez dut leiten horrobetzeko dakat. Bai, Bai, enaiz oso flexibilia, eta ez dut ondo pasatzen estiratzen. Bai, garrantzitsua eta batez esan desuna atxedena. Hori danik, oain gehien eskertzetena behin ja fisioterapeuta lana alde batea utzi eta lehengo urte hasieratik ja txirrindulari bezala lana honetik, atxedena gehiago hartzeko aukera dakat, entrenamendu ordu gehiago sartzeko aukera dakat, eta nire egunerokotasuna da lasaiagoa eta guztiz bizikletan zentratuta. Orduan, esnatzen naizen momentutik nire helburu nagusia da, ondo entrenatu, atxedena ondo hartu, eta hori guztiz hortan nago enfokatuta. Orduan, gehiago inez gozatzen, ena ja estresauta ulertzen. Estres momentuak beti daude, baina ez, noski. Eta egon behar du puntu txiki batzuk, puri-purian ibili nahi bazu, bentsa gorenia.